aitzina folken jo genuen duela aste batzuk Gasteizko Santa Maria Katedralean, eta izan zen super polita, gure familiar pilo etorri ziren, lagunak eta soldauta izan zen ere, osea, guretzat hori amets bat da. Eta gustatuko litzaigukela hori bai, igual Gipuzkoan jotzea orain, momentuz Bizkaian eta Araban jo dugulako, baina ez Gipuzkoan. Bai, Gipuzkoan oraindik zero. Eta nik ere bai, ez dakit gure herrietan edo. Gipuzkoako lagunekin eta ez dakit, nire gustako izakan nire herrian jotzea, Amurrion, por cierto. Beraz, mesedez, udaletxean. Eri guztu kastu. Vale, ya está. Emakume musikariak, lehen esan dugun bezala, eta emakume musikariak beti egon dira, baina zailagoa izan daiteke emakumeontzat orokorrean gailentzea, osea, existitu bai, baina beste gainetik nabarmentzea oso, nik esango nuke zaila dela. Baina ez bakarrik folk musikaren industrian, baizik eta orokorrean. Eta ez musikaren industrian, osea, sektore askotan gertatzen den gauza bat da. Baina egia da, hori, gu hasi berri garela mundu honetan, eta momentuz izan ditugun esperientzia guztiak superonak izan dira, eta pertsonalki ez dugu hori nabaritu. Bai, boom batean bizi garelako oraintxe bertan, ez? Eta orduan orain emakumei ematen zaie aukera pixka bat gehiago gailentzeko, adibidez elkarrizketa hori egiterakoan. Daiteke.